Gasteizko udalak antolatutako jardueraren batean izena eman baduzu eta online baja eman nahi baduzu, hemen azalduko dizugu nola egin. Sar zaitez udalaren webuneko vitoria-gasteiz.org/gizarteetxeak atalean. Hor, nire izen emateak botoia ikusiko duzu. Sar zaitez bertan eta identifikatu ezazu zure burua herritarraren udal txertelarekin edo ziurtagiri digitalarekin. Halakorik ez baduzu, herritarri laguntzeko logoetan eska dezakezu. Barruan zaude. Hor ikusiko duzu zein jardueretan eman duzun izena. Doako jarduera batean baja emateko, ez duzu baja eman hautatu besterik. Ez ezazu ahaztu zure autua baieztatzea. Jarduera ordainduren batean baja emateko, idatzi ezazu nana, izena bizenak, kontu zenbakia, helbidea, herria eta posta kodea. Eta hautatu ezazu horretarako arrazoia. Ez ezazu ahaztu. Jardueraren bezper arte eman baduzu baja, udalak ordentakoaren 185 itzuliko dizu. Aldiz, jarduera hasi ondoren ematen baduzu baja, udalak ez dizu ezer itzuliko. Baina libro utziko duzu lekua, beste norbaitek balia dezan. Diru itzuli behar badizugu, egiaztagiri bat agertuko zaizu pantailan, baja berretsi ondoren. Egiaztagirian kopia eskuratzeko egizu klik. Baja eskaeraren egiaztagiria lor dezakezu esteka honetan klik eginez, botoian. Akatsik gertatzen bada, begira ezazu nahitaezko eremu guztiak bete dituzula. Eta zuzen idatzi duzula kontu korrontuaren zenbakia. Jarduera familia ikastaroa bada, aurrez aurre eman beharko duzu baja gizarte etxeren batean. Aldiz, kasu jakin batzuetan ezin izango duzu baja eman inolaz ere. Jarduera egun horretan amaitzen bada, ez da, ezin bada jarduera horretan behin baino gehiagotan izen eman denbora tarte jakin batean. Udalak antolatutako ikastaro eta lantegiei buruzko informazio gehiago nahi baduzu, vitoria-gasteiz.org/gizarteetxeak atalean eskura dezakezu.